Jazz band hori beti izaten da nahiko festa herrikoia, eta aurtengo ere badaude oso gauza erakargarrik. Niretzat, batez ere George Clinton, Parliament eta Funkadelic, taldeen burua, 70etan James Brownen hildotik eta sortutako musika eitzen zuen eta eitzen duen musikoa, funkero performance moduko bat, hori seguro oso gauza ikusgarria izango dela. Hortaz gain baita ere eszenatoki berdean Heinekenen Ray Davies, The Kings taldeko abeslaria, himno batzuk sortutako musikaria ezta. Eta hortaz gain hemen pixkat izkutu hon ikusten ditut, adibidez frigo gunean Snarky Puppy, talde amerikar bat, jazza, Texasetik datorren musiko kolektibo bat, oso itxura hon hartu diot, eta gero baita ere René Marie Quartet, abeslari jazz estandarrago bat, egiten den abeslari bat, eta Ibrahim Electric, organo jamona, bateria eta gitarra, gure talde Alcano Browning Creamen formato berdin erabiltzen duen talde bat, talde nordiko bat, eta horre itxura hon hartu diot, elemento oso erritmikok eta etnikok nazten ditue, eta bueno, Victor de Diego trio, eta hemen nik uste dut egin behar dena da, etorri, ia egualdiona daun, eta ibili entzun lasai. Gitarra zabalen, bada batal bat jazz-zale gontzako ezta, Trinidadekoa eta Kursal barrukoa. Trinidadeko lau egun horietatik niretzako erakargarriak izango lieke uztailak 25 eta 26. Nicholas Payton 25-en, eta ondoren John Scofield Uberjam. Nicholas Payton jazaldin behin baino gehiagotan izan dako musikari bada, trompetista bat, New Orleansekoa. New Orleanseko tradiziotik dator, eta gaur egun ibilbide luzea daramaki jazzean, eta jazz irkigora ere jungo da, konzertu politia izango da, seguro. Eta ondoren John Scofield, hau ere jazzaldin askotan izandakoa, formato oso desberdinekin, aurten dator Uberjam bandekin, talde groovigoa, erritmikogoa, elemento modernok ere sartzen dituena, hau ere politia izango da. Uztailak 26-en Dave Holland, jazzaldiko ere aspaldiko ezaguna, eta ondoren Sanra Centennial Dream Orchestra. Sanra aurten 100 urte beteko zituen musikari bat zan, baina dela 22 urte hildakoa, 21 urte hildakoa uste dut, eta oso baita musikari librea eta bisualki ere oso potentea. Eta bere orkestra handi hau, nik uste dut benetan mereziko duela hau ikustek. Bai sonikoki eta bai bisualki. Eta gero, faltazizki gaurneko egune, uztailak 24 eta uztailak 27 hauek egun herrikoiagok edo popularragoak izango lieke. 24en Bobby McFerrinekin, hau ere jazzaldiko aspaldiko ezagune, eta jazzeko superstar bat, ezta. Bobby McFerrin eta 27en Didi Bridgewater, baita ere Grammy irabazlea, eta pixkat bi hauek jazz komertzialago bat egiten dutenak, eta aldi beren lehen mailako musikarik, ezta? Hortaz gain, Kursaleko barruko aretoan, Chick Corea eta Stanley Clarke duoa, oso duo potentea, 70etan egin zuten The Songs of to Forever diskoko repertoria eginez. Hori uztailak 25-en, uztailak 26-en Toshiko Akiyoshi, aurtengo Donosti saria jaso duna, 50 urteko ibilbidea eta lider bezala jazzeko eszenan zoritxarrez ezoizkoa da emakumeek
izatea, eta emakume honek ibilbide luze egin du bere big bandakin, bere diskokin, eta beti batez ere bere lider bezala. 27an baita, Kursaalean, barruan, Buge and Friends, hau ere konzertu politia izango da. Jazz europeoa, Eric Truffaz frantzesa, eta moderno aldi berean, ezta? Hori politia izango da baita. Gogoratzen dut, 80etan Keith Jarretten kontzertu baten izan itzela, Belodromon, hau izango zen 85, 84, ez gogoratzen, eta sarrera horiek eta dena seguro goreta dauzketela. Bilatu egin beharko nituzke. Eta gero musikarekin argazkik eta ere batzuk baditut. Ni ez naizola oso zu artifizial zalea, nik uste dut 50 ospatzeko erarik onena izango litzekela, kalitatezko programazio bat egitea, artifiziozko zu hoi handi aldetik jotzea baino. Baina proiektu bezala erakargarri izan liteke, ezakit hemengo musikari batzuk, kanpoko musikarekin uztartzeko, elkarlanean aritzeko zerbait prestatzea, edo nik hori olako zerbait ikusiko nuke bai.